Lehenengo zeta behin, herriratik zorionak eman nahi dizkiogu herritarrei, hain justu, izugarrizko elkarlan eta lan sendoa egindalako euskal presoen oinarrizko eskubideen inguruan, eta gure ustez, ba, lotura zuzena dauka, hain justu, Estrasburgoko tribunal honek eman duen ebazpenak, Euskal Herrian, euskal presoen eskubideen, oinarrizko eskubideen alde, egindan lanarekin. Eta beraz, gure ustez horrek egiten ari gean bidean balioa erakusten du, eta eraberean erakusten du ere bai, ba, estatuen immobilismoak badauzkala bere mugak, eta beraz, eskubideen alde egiten ari dan elkarlan sendo horrek, ba, azken finean bere emaitzak ematen ditula, ez? Eraberean, aipatu nahi genuke, ebazpena oso argia dala eta sendotasune handikoa dala, eta gure ustez aukera paregabea irekitzen dio Espainiako gobernuari eta baita ere Frantziako gobernuari euskal presoen oinarrizko eskubideen murrizketekin bukatzeko eta bakera hurbiltzeko eta soluzioen bidearekin konprometitzeko, ez? Gure ustez eraberean garrantzia handikoa da ebazpen hau, gainera aho batez onartua izan dalako tribunal honen eskutik. Hain justu, Inés del Río presoa kartzelan mantentzea ez ezik, doktrina bera, hau da, biziarteko zigorra faktuz aplikatzea posible egiten duen doktrina bera, dalako ez legezkotzat eta oinarrizko giza eskubideen aurkako konsideratzen duna, ez? Beraz, Inés del Río kasuaz haratago dihoa ebazpen hau, ez? Hain justu, ebazpen honen arabera doktrina honek Europako Giza Eskubideen Konbenioko 5.1 eta 7. artikuluak urratzen ditu, eta beraz, horren arabera, tribunal honen ebazpenak dionan arabera, bai, zigorren luzapena, hau da, doktrinak albidetzen du zigorren luzapena, eta askatasunerako eta segurtasunerako oinarrizko eskubideak urratzen dira doktrina honen eskutik. Era berean, importantea iruditzen zaigu, hain justu ebazpen hau doktrinaren funtsean sartzen dela, ez? 1987-2006 doktrinaren funtsa baita Inés del Río presoaren kasuan oinarrituta aztertzen dana, eta doktrina bera da ba, ez legezkotzat jotzen duena. Orduan, horren arabera, estatu demokratiko baten partetik, ebazpen honen ondotik, espero daitekena da, Inés del Río berehala aske uztea, eta beraz, doktrina ere bai, Inés del Río kartzela mantentzen duen doktrina hori berehala bertan bera geratzea eta doktrina horrek eragindako ondorio guztiak berehala konpontzea. Zentzu hortan gogoratu nahi dugu, 80 preso baino gehiagori aplikatu zaiela doktrina hau eta hoietatik asko eta asko gaur egun kartzelan daudela. Eta beraz, utzi beharko litzaioke doktrina hau aplikatzeari, hau da, preso gehiagori ez litzaieke aplikatu behar, eta beraz, kartzelan dauden presoiek berehala aske gelditu beharko liratezke. Gure ustez, doktrinaz harago ere bai, ebazpen honek azken finean zalantzan jartzen du eta sostenga ezina dela erakusten du mantentzea gaur egun euskal presoen aurka indarrean dagon salbuespeneko kartzela politika. Azken finean, azkeneko urtetan eraikitzen joan dira salbuespeneko neurri batzuk modu berezian euskal presoen eskubideak murrizten dituztenak, hau da, pertsona preso orori dagozkion eskubideak salbuespenez murrizten dituzten neurriak jarri dira indarrean, bai Espainian eta Frantzian, hori dena eginda borroka antiterrorista deiturikoaren aitzakian, giza eskubideak modularri batean urratuz, eta aitzaki hori desagertuta ere bai, ba politika horiek gaur egun indarrean mantentzen dira, ez? Eta injustu gure ustez, ebazpen honek nolabait ere hori da sostenga ezina erakusten duna, ez? Eta hain justu
gure ustez, hemendikan aurrea oso importantea litzateke eta aukera handia irikitzen zaie gobernuei, gobernu espainolari. Kasu honetan, ba alde batea uzteko salbuespeneko politika berezi horiek eta soluzioen eta bakearen eraikuntzan ba konpromisoak hartzeko, ez? Zentzu horretan gogoratu nahi dugu ba biziarteko kartzela zigorra ez ezik, bai dispersio politika, bai gaixo dauden presoak kartzelan mantentzea, hiru laurdenak bete dituzten presoi askatasun kondizionala ukatzea edo modu orokorrean euskal presoi aplikatzen zaien isolamendua edo lehenengo gradu itxia, hoiek denak diala salbuespeneko neurri bereziak eta beraz giza eskubideen printzipioei loturik ba salbuespeneko neurri hoiek denak indargabetu beharko liratezkela, aukera ona ematen dula sententzia honek horretarako urrats baikorrak emateko eta beraz eskubideen printzipioei loturik ba garai berri batekin konpromisoak hartzeko, ez. Gure ustez gobernu espainolak ez luke utzi behar aukera hau pasatzen eta arerioa menperatzeko erabiltzen duen politika edo ba ez da soluzioak eraikitzeko bide lagun egokia, ez? Eta zentzu horretan importantea irutzen zaigu ba behingoz gobernu espainolak egiteke daukan urrats hori egitea, ez? Hain zuzen eskubideen printzipioei loturik urratsak ematea eta bakearekin eta soluzio bide demokratikoekin konprometitzea.